txikiari ez zaio zer gertatu zen. Saidazu ez dela egia, mesedez. Harrapatu egin haut. Ze txantajeta ze kristo? Garbiketako funtzionarioan greba lusatzen ari da. Beraiek eskubide osoa dute dagokien eskatzeko. Andoni gainean daukat. Tabel, zer ez. Horretzen jakin. Ikapagarria da. Irutzak sentitzen. Zergatik gertatu da. Iretzatela galera handia izan da. Barriak daude, eta ez didazu esangura? Idebilo baira, uzgaitzazu pakian bingoz, joder! Espero dut, inolako zer ikusirik, ez izatea. Unairen eriotxarekin. Erikakeran zuen kokaina. Zikumen zenian.